Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Maider Lazkano monologista dugu gurekin. Ez du artistatzat hartzen bere burua, baina artista hutsa dela hori argi daukat. Ongi etorri, Maider. Kaixo, mila esker. Zer moduz zaude? Oso ongi. Bai, Bai, ja, ostira da, ongi. Primera, gainera eguzkiarekin. Bai, baita nire txantrako jaiak, osea que... Bueno, ja, tik, ez? Bai. Eta konta iguzu pixka bat, nola definitzen zara zu hemen arte edo arte eszenikoen munduan? A ber, esker ni berez ez dut artistatzat hartzen nire burua, osea, hori hasteko. Igual da titulitis asunto bat, nire gertatzen zait, nik ez dudala arte eszenikoei buruz ikasketarik egin. Egin nun igual bakarrik hilabeteko kurtso bat iniziazioan al teatro talako zerbait. Baina berez nik ez deus ikasi arte eszenikoei buruz, ez naiz titulatua. Bueno, ez dakit hori beharrezkoa den artista izateko edo ez dakit. Galdera ona, askotan debatiten dugu hortaz hemen, beharrezkoa da formakuntza edo formakuntza formala artista izateko edo ez? Oso galdera zaila. A ber, bai eta ez. Zena dut, artista ikasketak izatea da garrantzitsua eta badago jendeak bere bizitza hortara dedikatu nahi duena eta bere denbora ikasketa horretan sartzen duen, bere dirua eta nik etortzen naiz hona eta ez dut deus ikasi eta baten, eta ni artista naiz, nola, un poco intrusa, ez? Sentitzen naiz, como intrusismo laboral askotan. Baina gero artea bada gizakien, osea... Barruan dagoen zerbait edo. Hori da, gizakiekin doan zerbait, orduan ez dakit beharrezkoa den berez artista izateko, osea, bai eta ez. Ez dakit nola esplikatu. Bai, interesgarria, bai. Eta zu, bai, esan duzula, ez duzula formakuntza formalik edo, baina txikitatik zerbait egin duzu artearekin lotuta, musika, dantza, antzerkia edo... Bai, baina ustut ume guztiak bezala. Plazterragatik, bai. Txistua jo nuen, eta gero ikastolan, ez neukan antzerki klaserik, baina bai kultura klasiko klasean egiten genuen antzerkia. Beitu? Eta orduan, nik beti nahi nuen izan protagonista. Beraz, hor bai ikusten zenuen ja, txikitatik zeneukala hori barnean, ez? Bai, ez da inbeste antzerkia, ez aktore izatearena, ez da inoiz ez dut izan aktorea izan nahi. Bale. Nire gustatzen zaidan, salseoa gustatzen zaidanako, pixka bat, nosaten da, egocentrista. Bale. Eske artistako gara edo tira, ez dakit. Gustatzen zait askotan izatea el centro de atención. Bale. Orain ez hainbeste, baina txikitan bai. Eta orduan, uste dut hortik etortzen zela. Nire grina, ez zela, blande, aktorea izan nahi dut artista. Ze izan nahi zenuen, aktorea ez... Egun batean gauza eta ez batean batean, bai. Ez neki, nik ez nintzen tipika, ume esaten zula, nire dut izan hau, eta ez. Ez neki, ez ki orain galetzen didazu, eta ez dut ez da oroitzen. Igual, egun batean nahi nuen izan lore saltzailea. Lore saltzailea, bale. Bai. Eta, holako gauzak, aldatzen nuen egunero. Lore saltzailea, igual hortik dator, zure monologoetan ekartzen duzun lore hori, Egia da! Agian hortik dator. Hortik, egia da. Bai, esken izan lorearen oso garrantzitsua. Da, ez dakit, pin-up moduko bat, esaten delako pin-up estetika. Baina baita ere, loreak beti ematen dute, poza, bizitza, ez dakit. Niri asko gustatzen. Nire loririk gabe, nire lorearekin beti atera bat naiz monologoa. Eszenatokira. Bai. Leheno aipatu didazu, ez? Atzo monologo bat izan zenuela eta biluzik bezala sentitzen zinela, ez, lorerik gabe. Bai, eta ez nintzen konturatu, zantzian beste bateka. Ez duzu ekarri zure lorea! Eta li, drama! Bai, en plan, maniatika total.
Bai, normalan beti ateratzen naiz lorearekin, es imprescindible. Eta gaurko nire aztu zaizu. Bai. Hemen utzi bat zenuen platoa hornitzeko. Bai, baina mango dizut beste momentu batean. No, eske baiet. Tori txantreako jaietara. Hori da. Hartuko dut lorea eta utziko dut hemen. Bai, mesedez. Zure zatitxo bat ere izateko. Bai. Orduan, primeran, orain udaberrian izango zara superpozik, ez? Lore zinguratuta, ez? Bai, eta gainera eske ni jaio nintzen maiatzak 18an. Vale. Orduan ja da, ia, hori. Patua, ez? Bai, da nire momentua. Bai. Eta zure monologoetan ze gauza jorratzen dituzu edo, ze zu idatzitako monologoak dira, ez? Bai. Beraz, imaginatzen dut, zerbaitetan inspiratzen zarela edo... Bai, nire bizitzan. Vale. Bueno, bai, eske, orokorra nire bizitzan. Hitz egiten dut, lodifobiari buruz, drogari buruz, pornoari buruz, ez naiz porno aktorea, badakit badaukadala planta, ez naiz. Eta pornoari buruz, sexuari buruz, janariari buruz, konfinamenduari buruz, jo que se. Momentuan zure bizitzan gertatzen beztian. Bai. Eta nola da hori eszenatoki baten gainean jartzea jende aurrean, ez? Azkenean, aktor igual batek ez badauka hor, ez da bere biztia pertsonala, ez? Orduan, izan daiteke igual errexagoa edo, gako txartean edo, baina zure bizitza pertsonali buruz hitz egitea eta horrez, oso biluzi zaude eszenatoki baten gainean, ez? Bai. Hau izan da terapia modu batekoa. Orain eramaten ditut, eske ez dakitzen bat urte, nahiz oso txarra kalkulatzeko Bai, urteak eta. Bai. Baina igual badaramatzat 6-5 urte dagoela monologak idatzi hasi nintzenetik. Eta hasieran, hori zen nire sentimendua, ez? Jendearen aurrean biluztik negoela, nire bizitza, ziren nire traumak, nire... Hor zuentzat, ez? Bai. Baina gero ja denborarekin kontrakoa gertatu dela konturatu naiz. Izan da terapia moduko bat. Eta konturatu naiz baita ere, beste jendeari, nik ustera etorri diren jende askori, identifikatuak sentitu direla, eta baita ere, ez nago bakarriko, ez dakit nola esan. Katarsis moduko bat edo? Hori da, katarsis, bai. Interesgarria. Eta nola, edo zergatik hau sartu zinen, ez? Lehen pausu hori ematera, ez? Ze sentimendu hori baldin bazen eukan, imaginatzen ez zela erraza izango lehen pausu hori. Ja, hau, ni berez izan naiz beti la graciosilla del grupo. Vale. La típica, pedorra, vacilona, beti haciendo las gracias. Hori, uste etortzen dela lodia izatearen gatik, igual zerbait aportatu behar nuen balio txua izateko, ni nintzen la graciosilla. Eta duen, urteak pasata, nengoen lagun batekin mozkorra, eta esan zidan, eske mai, esango erdaraz, bale? Bale. Eske mai, tú tienes el don de hacer reír a la gente. Tardun, sentitu zinen como, aleluya. Bai, como una aparición, como, yo qué sé, como una revelación divina. Bai. Estaba en plan de, buah, tío, hori da nire bizioa bizitzan, ni etorri naiz mundu hontara, barrearazteko jendea. Ze polita. Bai. Es que me emociono cuando lo cuento. Normal. Bai. Eta, hori, lagun hori Charlie, kaixo. Eskerrik asko, Charlie. Eskerrik asko, Charlie. Lagun honi esker, lagun honengatik, basan nuen, igual egin badut honekin zerbait, ez bakarrik graziosilla egin. Bai, ez bakarrik ez lagunekin eta. Igual emar diot bueltaren bat. Tarduna apuntatu nintzen antzerki kurtsontara. Bale. Guazen ikustera. Bale. Zer gertatzen den. Eta holaxe. Eta kurtso horretan, zeman zizun, pixkat teknika edo, pixkat oinarria edo? Bai, berez da antzerkia, bai da iniciación al teatro. Bale. Da Nafarroako antzerki eskolan. Eta 6 hilabeteko kurtso bat, super recomendable, zen da beste terapia bat. Eta egiten duzu ahotsa, gorputza eta interpretación. Bale. Uste dut dela, ez nahi zegoen giro ditzen. Eta, sin más, joan nintzen, egiteko zerbait esan nuen eske, inoiz dut ez egin eszenatokiekin zer ikusia duena. Bai. Tienes primer contacto. Claro. Ez? Tresna, ez? Tresna bila edo, ez? Bai, ez dakit, noren batietik ikasteko. Claro. Eta kasualidadea, nire irakasletako bat zela monologista. Beitu. Tardun esan eske ni apuntatu nahi zontara nahi dudalako monologekin hasi.
eta orduan zan ziren, idatzi zerbait, eta ez mango izkitzut pautoa batzuk. Eta sin eman, eskuidatzi nun lautxorra da, zan ziren, eta artiko esan, venga, pues, hasiko naiz nire Probatuko kabua. dugu. Eta apuntatu izan naiz beste kurtsota da, baina ez ziren atera, eta esken esan, pues autodidakta. Ez dakit ongi edo gaizki egin dudan, baina... Baina horrela egin duzu, Baina horrela zure egin dut, bidea. bai. Eta idaztearena, bai txikitan idazten zenuen, edo zezaila da baita ere idaztea, ez? Bueno, igual, ke ba, ez dut idatzi, beti esan naiz oso, irakurtzen nun pilo bat. Vale. Irakurtzen nituen milaka liburu. Orduan igual hortik ere bai neukan imaginazio asko, baina idatzi ez. Idatzi bakarrik hasi nintzen monologoekin. Eta idazteko presioa behar duzu edo nahi behar duzu lasaitasuna eta presioa, bale? Bai, normalean nik egiten dudana da. Ni egunerokoan beti agertzen zait zerbait ideiaren bat, zerbait entzuten duela, lagun batek kontatzen dira, edo usartu behar duzu monologo, ja, esken hasta nire lagunek izan nire, mira, está muy bueno para el monologo, vale, de gratis, ¿sabes? Orduan, nik nire egunerokoan idazten ditut gauza pilo bat, badaukat aplikazio bat mugikorrean, por no llevar libreta, baina biotako batean, apuntatzen dut, pues hori, bururatu zaidana edo ideia bat, eta hor dago. Baina idazteko benetan monologo bat, testu bat, jendearen aurrean... Bai, osotasun bat, ez? Bai, ja, forma emanteko presioa behar dut. Behar dut bolo bat izan, aizu, etorriko zara Bilbona, ez dakin ora egitera egun hontan? Bale, jazta, orduan idatzi behar dut, que remedio. Eta Bilbo aipatu duzu, ez? Eta Bilborekin orain daukazu orain konexio nahiko interesgarria, ez? Bai. Kontatuko diguzu pixka bat? Pues es que ez nago maite mindua. Bai, pues es que hasi nintzen, hemen Iruñan, esan duzelain egin genuen monologo bat anen hilindanerekin, torri zela Bilbotik, eta hor elkar ezagutu ginen, eta hasiko gara egiten open mic bat, dala testu berria frogatzeko, eta esan zian, deituko zaitut, eta bai, deitu. Eta hor nahitu ninduen, joan nintzen behin, joan nintzen bitan, joan nintzen hirutan, eta joango naiz beste laugarren batean, eta espero dut askotan joatea. Zen egia esan da, aurkitu dut nolabait nire... Sare bat edo. Bai, emakume monologista sare bat, eta toki bat non sentitzen naiz nire publikoa dela, zen askotan nire monologa oso ona da eta publikoa zaio, ez duela ulertzen, ez. Ez, baina askotan ez du funtzionatzen toki berdinetan, guztietan berdin. Orduan, hor badakit lasai joaten naiz, frogatzeko, gainera beti frogatzen dugu testu berria, eta hori beti da pixkat nola. Claro, beldurra, ez? Bai, funtzionatuko du, orduan, hor sentitzen naiz oso eroso zen, zentzu hortan. Eta horrela ditzen da, ez, lekua? Kabaret. Funk you kabaret. Bueno, funk you, uste duela, plan... Rollo fuck you, baina... Bai, hori da, funk you, baina taberna da kabaret. Kabaret. Bai, kaixo, Eloi. Eloi da kabareteko, ez? Bai, jabea, bai. Osea, hor duzu zure babesa eta zure sarea. Eta hemen Iruñan nola dago monologisten saretze hori? Galdera ona, eske ez dakit. Ez dakizu, bale? Eske, de hecho, bai, atzo egin nuen lanik monologo, eta hitz egin nuen mutiko batekin galdetu zidan hau. Zeren, ojo, pues eske egia esan da. Zan nion, ez dago mugimendu asko, baina, karo, eske igual ni ez naiz mugitu. Claro, bale. Zen berez, seguro badagoela tabernaren bat, edo... Begiratu beharko dut. Begiratu beharko duzu. Bai. Atzo geratu nintzen galdera horrekin ere bai. Zaten, igual badagotan ni ez naiz konturatu. Bilatu beharko dugu. Bilatu beharko dut, bai. Ez dakit, ezin dute gantzun. Igual bai, kanpoko jendea etortzen dela gehiago, ez? Zentralera eta horrelako lekuetara. Hori bai, osea, bai. Karo, hori bai badago mugimendua, bai, osea, badaukat lagun bat antolatzen ditula holako gauza burlatan, adibidez, kulturetxean, badaude askotan monologoak, bai, burlatan asko antolatzen dira. Eta hori, zentralen ere bai, baina bitoki horiek, ez dakit nongo gehiago. Nik ezagutzen ditudanak bi horiek. Gero ez dakit Bilbon egiten dutena dela open mic hau, dela desberdina. Bai, formatu ezberdina. Da, formatu ezberdina, zuk ez duzu, osea, igual ez duzu 4 euroko sarrera bat, ez 15 eurokoa, baina frogatzen dugulako testua, es como un poco más light, más...
Eta olakorik ez dakit dagoen Iruñan. Ez que uste dut hori ere bai mugitu behar dela. Claro. Zen bai estenatokietan Zerbait ja... badago, osea, Iruña ez da Bilbo, bueno, ez da, txikiagoa da, ez? Baina horrela estenatokietan badago mugimendua, baina uste dut ez dagona da... taberna... Entrenamendu edo sare... Hori da, sare hori da, open mic, Madrilen dagoela pilo bat, Bilbon ere bai hasten ari da pilo bat. Interesgarria kontzeptua. Igual hasi beharko zenukezuk. Bai? Tomo nota. Eta lehen hori aipatu duzu terapiaren kontua, ez? Eta arteak, bueno, gure osasun, ez? Buruko osasunan edo, izan dezakeen eragina. Eta zuretzat alde handia dauka, zentzu horretan? Bai, osea, niretzat monologak egitea, askotan igual tokatzen zaite daukat bolo bat eta ensaiatu behar dut eta nago agobiatua eta jo, zertarako esaten dut baietz, ganoz dit denborarik ematen, baina gero egiten dudanean eta gozatzen dudanean, eski hain ongi sentierazten dit esaten dudala, eski es maravilloso, ezin dut utzi. Osea, ezin dut utzi, orduan, bai, niretzat da energia txute bat eta motibatzen dit asko. Bai. Eta zer dauka arteak, bai egiten duenarentzat, bai publikoarentzat, hain beharrezkoa dena, ez? Ze batzutan badirudi dela bigarren mailako edo hain garrantzitsua ez den zerbait, ez? Eta adibidez, pandemia garaian ikusi da baita ere nola beharrezkoa dugun, ez? Gure bizitzarako. Eta bai, ez dugu behar jatea edo edatea bezain beste, agian, baina, ez? Bai, osea, nik uste dut, a ber, eski, mira, ez dakit esplikatu zergatik den hain garrantzitsua, pero orain dela gutxi egon ginen Milanen eta kontatu ziguten istorio bat honen inguruan, esaten zein garrantzitsua den kultura. Ba, egon zenean Italian fascismoa eta Milaneko hiria zegoela ja asediatu eta guzti hau, ba zegoen ez dakit dela musikari bat, ez dakit, bueno, honek egin zuen erabili zuen musika eta kontzertuak erabili zituen opera bat zen. Jendearen kontzientziak astintzeko. Orduan, horrek eragin zuena izan zen jendeak sartu zuten mezua buruan en plan de, a ber, gelditu behar dugu fascismoa. Eta Milanetik bota zituzten fascistak. Beitu. Igual Milaneko La Scala antzerkian? Bai. La Scala, bai. Hori da. Osea, ez dakit nola esplikatu, baina eske, bai, pentsarazten... Bari da, eske pentsarazten gaitu bizirik mantentzen du gure gizakitasun hori, osea, eske da gure parte. Ez gara arterik gabe bizi. Bestela izango ginen, txakurrak, osea... Animali hutsak, bai. Animali hutsak. Interesgarria, beitu, adibide hori ez, batzutan zaila da esplikatzea eta hitzetan galtzen gara ez, baina batzutan adibideak dira grafikoagoak. Bai, eske nik esan, gainera izan zen, kontatu zuen, jo, beti kostatu izan zaite, esplikatzea zergatik den garrantzitsua, esan, ja, geratuko behar dut ereduenekin buruan esplikatzeko. Bai. Bai. Eta horrelako, bai, interesgarria. Eta pandemia garaia, adibidez, nola eragin zaitu? Ze, egon gara artista askorekin hitz egiten, ez, eta azkenean, bueno, badago artea orokorrean beti prekarietate baten barnean edo, ez? Baina bai, pandemiak prekarietate hori ez larritu egin du edo. Eta nola eragin zaitu edo nola ikusi duzu artea eragin duela? Claro, eske nik berez ez dut hain... Profesionalki edo? Claro, profesionalki ez dut hain gaizki bizi zen. Nik ez dut, badut beharra nik idazteko, monologak egiteko, energia ematen dialako, jende guzti hau, osea da, emozionala, profesionala baino, orduan, zentzu horretan ez dit asko eragin, eragin dit igual ez dut izan hainbeste gogorik idazteko, edo, bueno, egin ditut bideoak, nik lehen adibidez, claro, pandemia garaian egin ditut broma bideoak eta holakoak, eta nik normalean orain ez daukat denbora hori egiteko. Bueno, niri ongitorri zait, gauza batzuk idazteko, lantzeko bideoena, inoiz ez nuela landu, osea, ez dut esan positiboa izan dela, baina, bueno, eman diot... Buelta edo. Bai. Baina, bai, ulertzen dut, profesionalki, artistak profesionalki bizitzen direna artetik, bizi dituztela momentu solatzak. Osea, nik baitut lagunak ez dituztela lanik bolorik izan, eta, bueno, gondira hor, larri ez? Bai.
Eta, adibidez, nik pentsatzen dut, igual, monologoaren kontua, igual izan daitekela aukera ona profesionalki baita ere, ez? Azkenean, zu zaude guztia kudeatzen, eta bai, lan handia da zuretzat, baina azkenean zu zara guzti horren jabe eta ez duzu beste inor behar, ez? Orduan, produktu bat saltzerakoan edo, igual izan daiteke baita ere, bueno, ideia ona azteko edo. Bai, bueno, eske, a ber, nire gustatzen zait lan egitea jendearekin, De hecho, gustatuko leitzadak egitea zerbait lagun batekin, show konjunto edo lako zerbait. Baina bai, pues nahiago egon orain nire airera eta nik nahi dudana egin, eta azkenean finean da nirea den zerbait. Claro. Inork ez dudala nahi hori sartzea eskua, ez horrela, gertatu izan zait, ba, igual, monologo batetara ditu nautela, eta zertaz hitz egiten duzu, eta esaten duzu hau, eta esaten duzu bestea, eta nik bai, jo, pues eske badu deumeak, jo, pues barkatu, pues orduan... A ber, igual bizitzeko behar baldin badu diru hori, claro que vale, pues lo adapto, baina nik daukat privilegioa esateko ez behira, nire monologoa hau da, eta nik hola egin nahi dut horrela gustatzen zaidalako. Eta, pues, deitu beste bati, eta hori telefonoan, nire lagunarena, eta deitu diozu. Eta, izan dituzu horrelako anekdotak edo zure monologoak, ze azkenean esaten duzuna, ez? Azkenean, bueno, badira hor direna, ez? Azkenean oso gauza pertsonalak eta gehiago baita ere tinterik gabekoak, ez esan duzuna, pues aurrak daude, pues aurrei ez da gokia zango aurrentzat, ez? Izan dituzu horrelako anekdotak edo publiko... A ber, bueno, eske nik adibidez beti askotan konturatu naiz, hasieran hasta nintzena, bueno, eske hablo, izaten dut droga eta gero esaten dut edakiz eta beti abisatzen nuen jendea, ez? Eta berdin zait. Joan nintzen egun batean, nola da herri hau, Zazpe no, Lakabe. Vale, Lakabe, vale. Vale, eta orduan esan nien hori, a ber, nire ez dakit dena proba esan momentzat, badakizun Lakabe dira. Claro, Lakabe. Hemen umeak, venga! Eta ume guztiak hor, eta biltegin ere bai, bueno, azkenekoan izan zen brutala, zuen bi ume lehenengo hileran, eta ni, gainera gustatzen dut, bueno, una barbaridad de pedofilia. Bai. Eta umeak, Benetan? En plan de... Karo, umeak dira filtrorik gabekoak. Karo, eta ez dakit, igual, jendea egiten zuen esfarre, beraiek esatuz, vale, es el momento de reírse. Claro. Zen, uste dut ez dutela ulertzen. Ja. Karo, baina izazen brutala, nik hitz egiten de pedofilia, eta justo umeak, y en plan de, guau, tío, no puede ser. Bai, horrela umekin momento divertigarriak egon dira. Eta gero, frakasos estrepitosos. Bai, baita ere, izan dituzu. Bueno, bat, hasi estrepitoso bat. Eta nolakoa izan zen sentimendu hori? Horrible, saluen, gaina ez izan zela, nire bigarren aldia, hirugarren aldia. Eta jarraitu zenuen, hori? Bai, saluen, no vuelva, nunca más. Ez dut egin behar monologorik inoiz gehiago. Eta dela nintzen esan nuen, ke etxez, ez dute ulertu. Claro. Eta jarraitu zen, bueno, menos mal, zu bestela. Bai. Eta orduan, zu egiten zenuen eta ez zenuken reakziorik edo. Ke ba, karo, eske izan zen lehiaketa bat, eta, karo, ni ateratzen ditzen hirugarrena, adibidez. Eta ikusten nuen nola aurreko batek, zela, pues el típico, egiten zuen bere monologa, ba, machistadak, racista, homofobia, olako txistes, como, nola esplikatu, tópicos, olako gauzak. Eta la peña despollada. Bai, bueno, claro, orduan, hor baizenuan. Claro, egiten zuen barre pilo bat, esan nuen, bueno. Osa, egiten baute barre honekin. Nirekin dela justo kontrakoa, ez? Ez dakit, orduan ja, atera nintzen pixkat, claro, eta ez den ere lehenengo aldia, ez den atoki batean. Ez den horrela, nire gustatzen zait tabernetan, publikoa ikustea, aurpegiak, ez den atokietan hola tipo teatro, argiekin tala, ez da nire... Ez da izan oso sentitzen. Zaitu hor, berotasun hori sentitzea, ez? Bai, jendeak ez du, no, ez ikustea aurpegiak, ez nik nahiago jendea ikustea, niretzat beharrezkoa da, zen badago jendea igual ez duela barre egiten ostenki, baina bai aurpegiak ikusten ditut, ongi pasatzen duela, ez? Eta egiteko feedback eta interpelar al publiko eta holako. Eta, zen, eszenatokia, lehenengo aldia ateratzen nintzela horrelako toki batean. Izan zen, en plan, que calor dan los focos. Ez dut ikusten jendea. Honek izan ditula de topikos egin du grazia, voy a fracasar. Ya atera nintzen... Ja, beste txip batekin. Ya el chip del... Fracasado edo, bai. Atera nintzen con el chip del fracaso.
Eta, bueno, efectivamente, geratu nintzen in plan medio en blanco... Bai, txuri, hori txuri geratzearena ere izan behar da zaila. Bai, gertatu zait behin, osea, nire uste dut gertatzen zaigula guztioi, es el mayor pánico, txurian geratzea, uste dut dela miedo, un pánico compartido. Eta hori, bai, izan ziren 2 segundu, baina, en plan, vuelve, publikoa ez... Baina zuretzat luzeagoak, ze igual, realtatean 2 segundu, baina zuretzat da como... Ja, baina nintzen izan ziren 5 minutu, en plan de, bueno, en fin, horror. Baina amaitu nuen, osea, amaieraraino, ni bukatuko dut, erdizait, ya está. A punto de irme, Ostras, bueno, eta jarraitu zen hori dela garrantzitsuena. Bai, esan, ez que ez daiz joan behar hemen erdian, amaituko dut, y Claro. Joder. Eta hortik atera nintzen bajonarekin, baritu zidaten ardoa, osea, que... Beitu, bueno, behintzat. Bai. Bai, Hartu gozoa. nuen moskorra ahí, en plan deprimida, fracaso. Eta beti daukazu orain monologo berbera edo joaten zaren leku bakoitzera egiten dituzu aldaketak edo bada bizia dagoen zerbait eta konstante bizia. Bai, gustatu zait hori. Vale. Zen, eske ez da idazten dut bat ontarako, osea, hartzen dut nik hasi nire lehenengo mola da gordofobia, lodifobia dena, eta bueno, hainbat gauza, eta orduan hortatik gehiago gustatzen zaizkidan parteak hartu beti nirekin eramaten ditut, orduan hasi naiz berriarekin eta sartu dizkiot gauza horiek, orduan hasi naiz hitz egiten beste gauza batetaz nahi duelako hitz egin hortaz, baina gustatzen zait ere aurreko orduan da beti... Nasketa. Bai, da, un monstruito, como un Mr. Potato. Mr. Potato, vale. Bai, behitu? Claro. Metafora polita, Mr. Potato bat. Bai, eta batean daukazu durra, bestean ez, gero daukazu durra hemen. Claro. Horrela. Interesgarria. Eta orain, etorkizunera begira, ideia horrekin jarraitza gustatuko litzazuke, edo dituzu beste meta edo batzuk, ez dakit, hau egitea gustatuko litzaidake edo ez, edo. Osea, ez daukat inolako, nola esaten da, ez dakit nola esaten den hitz hori, ez da erdaraz, ez aitzateratzen. Pretensión. Bale, bai, Ez daukat pretensiorik. Vale. Osea, nik egiten dut, baina bai daukadala gauza bat nahi dudala egin, dela Madrilen egin joan open mic batetara eta frogatu hor Madrilen, y a ver qué pasa. Vale, bueno, hori. Da nire, osea, da, así como un objetivo... Egin daiteken zerbait da, ez? Egin daiteken zerbait, Errealista. Bai, errealista ez da, en plan, no, egot izan famatua, berdin zait. Baina bai, gutxienez, gustatuko litzadakela, ez da, superalkanzable, osea, pues da, hitz egin horbaitekin, non dauden, hitz egin, ezakit, nola antolatu eta egin. Osea, hori da nire... Zure urrengo gauzatxoa. Bai. Eta gero, bueno, imaginatzen du zure kasuan argi dagoela, ez? Baina ze puntutaraino egon behar da artea gizartearekin lotuta edo konprometitua? Bai? Ze batzuentzat artea izan daiteke bakarrik entretenimendu hutsa, ez? Ja. Beste batzuetan da guztiz konprometitua gizartearekin, eta zure kasuan ze puntutara arte egon behar da konpromesu hori? Ja, eske uste dut hori, segun te de. Osea, adibidez, ni natorrela igual aktivismotik, eta beti izan naizela aldarrikapenak egiten dituen pertsona bat, eta, bueno, goneiz mugimenduetan, eta orduan, jaiotzen zait jan... Pertsonalti, ez? Hori, niretzat ateratzen zait politikoa izatea, edo nahi gabe beti gizartearekin edo kritika sozialak egitea nire monologan, iruditzen zait ezinbestekoa, baina ni holakoa naizelako. Osea, hortik nator eta horrela ateratzen zait. Baina ez da zait gaizki iruditzen entretenimendu hutsa izatea, eske ere bai hori da arte bakoitzak nahi duena. Igual beste momentu batean, aktivismoa utzi nuen bezala, nagolako ja, pues hori. Nekatuta edo. Bai, nekatuta, eta utzi zen un pixko alde batera, igual 3 urte barru, egiten ditut monoloak kritika sozialik gabe de topikos, hemen nagoela kritikatzen, eta, bueno, ez dut uste, baina, bueno. Bueno, esan duzu aktivismo aldi batera utzi zenuela, baina benegia esan ez, ze azkenean, zure monologoekin azkenean hori aktivismoa da ere, ez? Azkenean... Bai eta ez. Ez, bale. Bai eta ez, esaten dudan, azkenean, azteratzen zait kritika soziala egitea, baina ez dut uste humorea izan behar dela berez aktivismoa.
Zen azkenean humorea ez da politika, ez da izan behar politikoki zuzena. Eta aktivismoan askotan izan behar zara politikoki zuzena. Orduan, niretzat hori ere bai. Hor dago ezberdintasuna. Bai, orduan, batzutan jarri izan ditut limiteak izateagatik politikoki zuzena, aktivista izateagatik, baina ja nago, justo... Limite hori pasata ez? Nago limite hori pasatzen, esaten, oie, baina esken niretzat humorea, justo da, pues izatea politikoki, esan nahi dudana, a ber, saiatu behar garela... Ez que non da limiteak. Pues es que... Hori Ignatiusek esan zuen, justo humoristak egiten dutena da, limitea frogatu eta asko pasatu badira esan... Atzera buelta ez? Atzera buelta. Hori nik ez dut esan zuen Ignatiusek. Beitu, hori da interesgarria eta beste baten hitzak erabiltzea, horrela ja. Bai, ez baina eske, klaro, eske arrazoia dauka. Entzun nuenean esan nuen, jode, eske egia da. Eske, a ber, justo humorea da, hori, nik pasatu ditut limiteak. Noraino, ez? Eta pasatu ditut eta esan dut, funtziona, bale, urrengoa. Venga, bale, eta bapatean igual esatu dut gauza bat, eta norbaitek esaten dit, sos racista, o jo que se. Bai. Tarduna igual esaten dut, jode, pues hemen igual atzera bueltatu behar naiz pixkat. Justo hori da, ez? Bai. Eta aktivismoarekin da pixka bat inkompatible. Ez dakit nola esan. Bai, ulertu zaizu. Bai, primeran. Bai. Eta gero, beste galderatxo bat, hemen daukagu arte eszenikoak SOS, eta hori da gure programaren izena, baina zo gainera gauzalea oso positiba. Ze jarriko zenuke SOS hau alde batera utzi halko bagenu, ez? Prekarietatea, larritasuna, pandemiaren egoera guztia, alde batera utzi halko bagenu, arte eszenikoak zer jarriko zenuke? Ai, txika, me pillas. Bai, komentatu ditugu gauza asko. Ez zait okurritzen, orain. Arte eszenikoak, ja, ez dakit. Pentsatzen aldun ratu bat? Bai, pentsatu dezakezu. Baina orain beste galdera bat ator, Vale. Ez que norbaitek utzi du beste galdera bat zuretzat. Ai ba. Eta hartuko dugu. Eta dira, zuretzat garrantzitsua alda norbait erreferentziatat izatea, osea, erreferenteak izatea, aipatu zu Ignatius, ez dakit erreferentea den. Bueno, iruditzen zait persona bat inteligente eta esati ditula gauza interesgarriak. Koherenteak, bai. Ematen dudala zoro bat, baina da oso pertsona koherente eta oso inteligente. Ez da erreferente como tal, baina bai nik erreferenteak izatea behar ditut. Osea, nork ez ditu behar erreferenteak. Ez? Ja, hori da. Zure galdera da, nik ez dut erantzun behar, baina... Ez que soy gallega. Baina, bai. Ez que, claro, behar dituela erreferenteak, ez que izan ditut. Eta askotan nagonean blokeatua ikuste ditut beste monologo batzuk. Ez hartzeko ideia bat konkretua. Simplemente, ez dakit, gustatzen zaian norbait ikustea, igual animatzen nau edo, jo que se, ematen dit desblokeo bat, ez dakit. Eta nor izango zenuke referentziatat, osea, zuretzat ze izan behar du pertsona bat edo zure referentea izateko? Osea, behartu zerbait edo izan daiteke edonor? Edonor. A ber, nire gustatzen zait asko Ricky Gervais. Vale. Vale. Pues es que es superinteligente humorística. Osea, da oso inteligentea, humore oso beltza dauka. Es que a mi... Humore beltza gustoko duzu. Me flipa. Horregatik limiteena zen, es que nago azten horrekin, osea, en plan, ni nahi du joan al límite del límite de rollo de lo justo para que no me metan a la cárcel. Vale. Osea, hor de saiakera horretan. Bai, gustatuko, eske bai, zen limitena oso interesgarria. Eta honek, gustatzen dut olako jendea. Bai, beira, hori izan behar du humore beltza eta estar ahí borderline. Borderline. Del límite. Bai. Interesgarria. Orain da zure txanda, Maider, galdera bat idazteko hurrengo gonbidatuarentzat. Vale. Bai, borratu eta idatzi. Galdetu dute zer jarriko. Hori ere galdetuko diot hurrengoari. Hauek dira galdera estandarrak, ez? Hauek beti galdetzen ditut. Baude batzuk beti egite ditu ala. Vale. Gero gainontzekoak ja. Poco inspirada, Poco inspirada. Bai, ez dakiz zer galdetu. Vale. Kamikaz ez dakiz arte eszenikoetan egingo duen. Osea,
Vale. Ez que limiteena niretzat oso interesgarria. Bueno, baina nik uste limiteena bai musikari batek, konposatzerakoan, bai antzerkilari batek, inkluso dantzari batek, bere gorputzaren limiteak. Ai, txiko. Limiteena interesgarria da. Ja, a ber, nola galdetzen aldut. Artea, orokorrean. Limite, euskar... Mugak. Mugak, ez? Bai. Ai, ez dakit, soiz mugala idazte. Arteari... Ez dakit nola formulatu galdera. A ber, itxoin. Hemen egoten gara 10 minutu. 10 minutu? Bai. Bueno, denbora dugu. Bai, bale. Formatu luzeko elkarrizketa da gainera. Bale, Bale. En plan, adibidez, umoreari. Erantzun hau. Adibidez, adibide bezala. Aber, zer esaten zuen? Hori da, gero ikusi beharko duzu, erantzuna. Euskaraz, umorea da... Atxerik gabe. Atxerik gabe, ez? Bai, hori nagoen bentatzen. Zer nolako galderak, Akila intelektual. Jeje. Zure ustetan arteari muga jarri behar zaizkio. Adibidez, umoreari. Primeran, bai utzi hor, nahi duzun tokian. Edo ja, Maider, hau izango litzateke bukaera, baina behar dugu zure erantzuna. Ai, egia da! Arte eszenikoak zer? Arte eszenikoak lopetan! Lopetan! Utzi ezakegu horrela. Arte eszenikoak... Joder, eske tia, nago oso gutxi ez dago inspiratua. Zure kasuan nik uste argi dagoela zuretzat zer diren arte eszenikoak, terapia. Bai, egia da. Arte eszenikoak terapia. Hori da izan nire konklusioa, atera duan konklusioa. Bale, ez du balio, pues bale. Arte eszenikoak terapia dira. Arte eszenikoak, arte eszenikoak, gora arte eszenikoak. Gora arte eszenikoak, guztoko dut gora arte eszenikoak, Esan daiteke horrela. Gora, gainera, gora. Hori da. Gora. Primera, bai, eski, karo, orain zaude txanterreko jaiak ez, gora txanterreko jaiak. Gora! Gora eszenikoa, gora! Bakarrik gora! Primeran, mila esker etortzeagatik, Maider. Zuri, itxaso. Eta zorteon proiektu guztietan. Mila esker. Eta ikusiko dugu elkar. Vale. Txanterreko jaiak lorea hartzen. Bai, espero dut, gonbidatua zaude. Vale. Aio. Aio.